Lizarrako bidea konpontzen ari zarete, e, non ikusi duzu beharra edo zergatik hasi bidea bideo konpontzen? Bueno, eh 2015ean urte hasieran eh ura azpiti Juanurak e, lurrak muitzen hasi izan eta orduan e, lurrak eh errepidean horrelako pizadura bat intzun, eta hori muitzen izan eta arriskua sortzen izan errepideakin, eta gero eta arrisku ahondi jose joan, zuluari ahonditzen izan eta orduan, duna ko aurre kontutan, E, da mairu milako partida bat e, zan Lizarrako bidea hauen konpontzeko hainbat baserri eta etxere badaude hemendik aurrera, bizilagun hauek arrisko hori ikusten zuten behar hau, nabari zuten. Arriskoa baino gehiago esango nuke beharra zegola benetazkoa. Beharretik arriskura pasatzeko puntua edo marra askotan oso fina zaten da. Eta bai ikuste zuten beraiek behar bat, lau bazarri daude bati bat hemen bidea erabiltzen dutenak eta bide alternatiborik edo beste biderik itzekaten eta orduan bai beharra benetan beharra zen. Ikusi dugu ja lanak hasi direla, noiz arte izango dira. Basieran aurre ikusten da hilabete, hilabete eta hori 5 6 lanak. En, beraiekin bazarritarrekin hitzegin da bere jarrerare oso ona esan da, eta orduan erabaki dana da, makinak dauden bitartean, ba, astelenetik ostiralea pare bat astetan bidea eitzita eukitzea, eta orduan horrek egin gonduna da, konpokenta askartu. Eta lehen esan di guztu azpitikura ere pasatzen dela, e, horri begira, nola, nola konpondu duzu e, hori? Hor, bide bastarrean egintzai horrelako kanalizazio bat, eta, eta bideak ba, bueno, kanalizatu india. Ur batzoko saurak kanalisatzen india.